gizakiaren representante antonomasiazko bat, tipo goibe guztia dituna, goibeek eta alde guztiak. Da beraz, niretzat Federico ezagutu izana da sorti ikaragarria, bere onean eta bere txarrean. Federico da, zugaitza astin duzuena Euskal Herrian, eta nik uste berriro bere gana jo behar dugula berak astindutako zugaitzaren azpian zerbait berririk aurkitzen dugun. Bai. Jaio zen 1921 urtean Getxon, Bizkaian, bere gurasoak izan ziren Federico Krutwig edo Friedrich Krutwig, bere aita alemana zelako, eta bere ama zen Isidora Sagredo. Aita izan industrial bat, lehenengo mundu gerran Bizkaiara etorri zen Alemaniatik negozioak egitera. Orduan, Krutwig jaio zen giro burges batean, Bizkaiko dirudunen giro horretan, izan zuen hezkuntza berezi bat kontesturako, eskola frantsesean ikasi zuen txikitan, gero pasatu zen eskola alemanera. Lehenengo urteak Getxon pasatu zituzten, bere aman jaiotakoa zelako, baina handik urte batzutara, oso txikia zelako Federico, aldatu ziren Bilbora. Eskola alemanean ikasten du batxillergoa eta berehala harrapatzen du gerra zibilak. Gerra zibila dela gauza, familia aldatzen dara Alemaniara eta Portugalera. Oso esanguratsua da politikoki, esan nahi du, ez zirela errepublikaren alde jarri. Eta itzultzen dira behin gerra bukatuta, hau da, frankistek Bilbo okupatzen dutenek. Antza denez oso ikasle ona izan zen beti, bere kultura handiko persona bada, bere lanak eta irakurtzen badituzu, Grezia klasikoa daki, latina daki, mundu hori oso ondo kontrolatzen du, alemana noski, baitaren aldetik eta bai eskola, frantsesa eta bar. Eta esaten dutenez, euskararena alde batetik berak gotatzen du txoferrak lagundu ziola, familiaren zerbitzura lan egiten zuen bilbotar edo bizkaitar batek hurbildu zuela euskararena mundura, gizon hori abertzalea zelako, eta gero berari ere antza denez interesatu izan zitzaion euskarasekila frogatzea, berak uste zuelako horrek lagunduko ziola zerbitzu militarra egitetik libratzen. Bere aitak jarri zuen kontaktua Nazario Leagarekin. Nazario Leaga zen abokatu ezagun bat Bilbon euskaltzaina zena. Eta momentu horretan zen euskaltzainiko idazkaria. Nolabait esateko askoren eskuineko eskua edo laguntzaile nagusia. Galdetu zion, ia euskaltzaindiak emango zion ziurtagiren bat, euskarasekilako, eta asko jakin zuen hori eta jakimina piztu zuen eta elkar ezagutu zuen. Eta aurkitu zuen gazte oso berezi bat, hizkuntza asko zekiena, baita euskara ere. Egiten dute urgazle, deitzen dena, 42an. Urgazle da euskaltzain laguntzailea. Euskaltzain mota bat ez dituena eskubide guztiak. Baina da bide bat, handik urte batzutara edo denbora batera euskaltzain oso bihurtzeko. Federico Krutwig urgazle egiten dute 42an eta euskaltzain oso 47an. Oso gazte. 26 urtekin euskaltzain oso egiten dute eta da historian egon den gaztena, baldintza bitxi horien ondorioz. 42ako bere euskara da nahiko berezia, da oso literarioa. Dago berak ez du familiagandik ikasi eta berak esaten du hasieran txoferrek edo euskara sabinianoa edo jeltzalen euskara hurbildu zuela. Baina nolabait iparraldeko euskara literario ezagutu bezain laster, jazten da beste eredu horretara hurbiltzen. 43ako deia dauzka proposamen batzuk euskaltzaindian barruan onartu dezan euskara ofizial moduan apurtera klasikoa deitzen duen. Eta horrek tirabirak, susmoak eragiten du, nor da senyorito hau, nor da jauntxo hau, aprobetxatzen ari da utzune hori. Eta gero, aipatu ez dudan beste gauza bat, erakundearen erreforma bat egitea eta nolabait esan frankismoak inposatutako baldintza batzuk ezabatzea. Adibidez, iparraldeko euskaltzainak berriz ere konbokatzea, eta berari interesatzen zitzailako iparraldeko jende gehiago sartzea. Batasuna beti tradizioen bidez egiten dela. Eta zuk momentu batetan zuk pentsatzen duzunean, zure lanan egiteko behar dituzun hitzen bidez. Ez zuri ordeno imando zeluzik.
orain abatuan egiten bezala. Orain zeruan nunbaitetik zerutik markatzen den zentzuk dian forman, baina ez praktika literarioan. Krudvikek nahi du bere eragina handitu euskaltzaindiaren barruan, ez? Eta hori adibidez egiten du bere sokakoak, edo berearekin ados daudenak barruan sartuta. Eta horietako bat momentu horretan da Luis Villasante Frantziskotarra. Eta orduan azkenean lehenengo Krudvik bezala urgazle egiten dute, edo laguntzaile, eta handik gutxira euskaltzain oso. Eta Krudvik da erantzun hitzaldia egingo duena. Hori gertatzen da 1992ko maiatzean, baina Federico oso pertsona bitxia da, bere ideia propioak ditu eta aprobetxatzen du une hori denak harrituta usteko egiten du eraso intelektual bat Euskal Eliza Katolikoari. Baina da ere bai eraso bat frankismoari. Baina, klaro, zuzenean ezin dio frankismoari egin, edo ausartegia da, inkluso berarentzat. Eta horrek eskandalu bat sortzen du. Arbuiatu zuen erabat Elizaren jokaera hizkuntzarekiko, eta handik egun batzutara polizia joan zen eta bere atxak badirudi esan ziola erbesteratzeko atxilotua ez bazuen izan nahi. Maiatzean izan bazan hitzaldia, irailerako agertu zen rekisitoria bat, Federicoren aurka, epaitegiaren aurrean agertu behar zuela, arazo horri aurre egiteko. Baina ordurako, Federico hilabete batzu zeraman iparraldean. Orduan badirudi Paco Mingolarrak eskatu ziola liburu bat idazteko euskal abertzaletasunari buruz, baino hauskorra izango zena eta radikala eta marxismoa integratuko zuena. Orduan Mingolarra zen oso abertzalea, oso diruduna, erbestean egondakoa, eta gerora hegoaldera etorri zena, baino aipatzekoa da nola finantziatu zion Baskonia liburu hori, eta oso arrakastatsua izan zen. Euskal abertzaletasunaren baitan eragin handia izan zuen, pensatu garai hartarako Txillardegi eta Julen Madariaga eta horiek erbestean zaudela, eta orduan gutun harremanak izan zituen zearekin, Irujorekin, Irujo erbestean zegoen Londresen, horiekin harremanak izan zituen, ez oso ona zen Federico zen oso tajantea eta gauza bat ikuste ez zuenean gordinki salatzen zuen da kritikatzen zuen, beraz etzan oso erresa berarekin harreman goxoak izatea. Claro, bera izan zen etako biltzar txipiko kidea izan zen. Hori Etxebarrita eta heriotza goendik gauzatu ez zituen garaian, ezta. Orduan biltzar txipikoa zen eta esango nuke bidea nolabait iriki zuela harrek eta bosgarrenaren bidea markatzera heldu zela gutun hori hein batean behintzat, ezta? Etaren bidea, beraketan ipini zituen fronten estrategiak ez zuela funtzionatzen. Bera aparte utzi zutela, bera gorengo estradoan zegoen, frente politikoan, eta beste azpikoek ez zioten kasurik egiten. Han antolatu zuen bestelako idea bat, eta idea zen Euskal Herrian egitea, Euskal Herri osoan, hobeto esan da Baskonian. Baskonia da Euskal Herria baino kontzeptu geografiko eta historikoan handiagoa, zabalakoa. Beraz, Baskonia osoan egin behar ziren bere ustezalako komunitate txiki batzuk. Ikuskera bazutena ikuskera komunitarioa, sozialismo utopikoaren ikuskera, eta gero sartu behar zitzaion elementu materialista etzen bat, halako metafisika bat. Arturik, Federikok esan zuen, hori euskal jenteari pasatu behar diogu. Euskal Herriak ez du egin olakorik. Euskal Herriak euskaldun bezain batean ez du egin razimenturik, ez du egin humanismorik. Bizigara bestekin batera, kontemporaneitatean, baina bestek egin duten, egindako bidea guk ez dugu egin. Beaz, guk egin behar dugu hori guztia. Baina gehiago ere, bestek egin dutena eta orain mundu zibernetikoa duena ere egin behar dugu.
eta behaz ikusten duzu nolako zeregina dagoen, zenbat ikasi behar den. Zibernetika edo kibernetika berak esaten zuen bezala, aurrera doa eta orduan asmatzen du hemengo egoera eta etorkizunari begira, nik uste 20 bat urte edo 30 bat urte aurreratu zen kibernetikaren aplikazioari buruz eta herri batek aurrea egin nahi bazuen eta atzeratua geratzea ez bazuen nahi, kibernetikaren munduan murgildu behar zela. Eta hurrengo iraultza kibernetikaren izango da. Eta orduan prestatuak egon behar dugu kibernetikaren, gure bizitzan sartzeko, ezta. Eta hori dela eta idatzi zuen Computer Shock, hemen azaltzen den liburu potolo hau. Ikastea zen batez prejuizioak kentzea, lehen da bizi, prejuizio ideologikoak eta prejuizio religiosoak. Eta esatea, mundua zer da. Hau da, badago modu objektiborik gauza tratatzeko, bai, ala ez. Eta zer da pensamentu zientifikoa. Da, grekoak egiten zuten, pensamentu zientifikoa, filosofikoa, eta gero Federico sartzen zuen beste elementua. Pensamentu intuitiboa, hau da, kreazioaren idea. Eta horiek horre egiten zuen lotura bat. Eta esaten zuen, hori da guk egin beharko genuken hemen Euskal Herrian. Eta horretako sortuko dugu nukleo txiki bat, jakintza baita, eta gero albaldin bada jakintza baita honek izango dugu bere radiazio txikiak izango ditu, ez dakit unibertsitatera, masmedietara, komunikabideetara, eta horre berak egingo dugu, bidea egingo dugu. Jakintza, berak esaten zuen bere oso honetan optimista zen, jakintzak da jakituria berak lehen edo gero egingo du bide, topatuko du bidea. Urak bezala, ez da. Ja Federico eta Alfonso Irigoyenek deitua Euskaltzaindiaren barruan literatur batzordea egiteko. Hor egiten da iruditzen zen 82an edo literatur batzorde hau antolatu zela Euskaltzaindia barruan eta han izan ginen deituak. Horrela egin izan ziren zenbait urtez, ariketa Euskaltzaindiarekiko lotura eten egin genuen. Ez dut esango zergatik, kontu administratiboak bidean zeuden, eten egin zen lotura hori eta izenez ere aldatu egin zen. Literatur batzorde ordez jakintza baita zen. Batez ere ikasten genuen euskal klasikoak. Leizarraga eta Xular ikasi genuen. Baina ez zen ikasi behar soilik filosofia, baizik eta ere ikasi behar zen grekera bera, grekera klasikoa ere ikasi behar zen. Kultura okzidentalaren basea dagoela presokratikoetan. Eta presokratikoak esatearekin esan behar da hizkuntza koinek heleno klasikon. Jakintza hori buruan izan gabe, hau da, orduan esan zen guztia, orduko filosofia, jakin gabe. Eta grekoa bera jakin gabe, grekoak baditu konzeptu batzuk latinak ez dituenak, batez ere denporari buruz, eta zeintzuk euskarak badituen, hori jakin gabe ez dago zientzia egiteko modurik. Tautas tas características toigarun en tas tu Apollos an ekomen en toi miden hagan. Base hori harturik Federico esan zuen, grekla klasikoa, modu klasikoan ikasten genuen, Federico berak egin zuen metodo bat, euskara grekera metodo bat egin zuen, eta baita ere audioak egin zituen. Federico berak grabatzen zuen, eta guk audio horiek entzuten genituen. Beraz, hor badago gauza polit bat, euskara klasikoko metodoa berak egina duela, idatzia du. Hori, jakin inork ez da egite, ez da publikatu. Eta uste dutela lehen metodoa, ez da? Deuteron matema, idu hopater kai hemeter, tokalon uk entpletei, entoi onomati tu patros, kai tu hiu, kai tu hagiu, pneumatos. Enike, reikia escribas. Federico jakintza baita asmatu zuenean, jakintza baitaren idea izan zuenean, Erroman, horre hasi zela Sofopolisaren ideia ere, halako bere bidea egiten eta hasten eta gestatzen ez da. Sofopolisa zer da, hitzabera dio behinez, jakintzarako eta jakitunen polis txiki bat.
Funtzean da unibertsitate edo panepistemion deitzen zion, berak panepistemion unibertsitate zentzu jatorrizko, da universitas. Denetari ikasiko zen, mundu osorako. Eta hortan zan zuen, Sofopolia da. Ikaskuntza guztiak, materia guztiak ikasiko den, irakatsiko diren unibertsitate bat, unibertsitate jakina, mundu osorako denez gero izan behar da alako selekzio bat. Hora, hemen dago elitismoaren idea hori izan beharko litzateko luzaro, ez da. Ze onartzen dugu elitismoa deporterako onartzen dugu, baina gero beste ambitu batzutarako ez dugu onartzen. Berak 82an egin zuen esposizio horian, eta Grekoek, eta batez ere Greziako gobernuak, entusiasmo handiz hartu zuten idea hori. Hora, handik etorri zenean, Federico hasi zen idea hori lantzen. Gero eta estatutuak egiten zer irakatsiko da, zenbat urtetan izango da, nortzu sartuko dira. Eta idea hori gero, fizikoki nola egin. Eta berak kontaktatu zuen momentu hartan bi arkitektorekin. Manoli Ñíguez eta Ustaroz arkitektoak ziren. Idea hori gustatu zitzaien, egin zuten krokis ederra asko bat. Eta krokisa eta idea bera publikatu ziren Hierax aldizkarian, Federico ateratzen zuena. Aldizkariaren bidez, idea hori iritsi omen zen halako masonen eskuetara. Eta gero horien bidez, heldu omen zen idea berbera Ameriketara, New Yorkera. New Yorken, omen zeuden, halako, armadore edo greko-amerikano batzuk, diru handiroa zutenak, eta haiek ere esan zuten, idea oso polita da, oso ederra da, eta egin beharko litzateke, eta gu finantzatuko dugu. Nik azken parte honetaz ez dakiko esan dirik. Bakarrik esan dezaket, Federicoren azken 2 edo 3 urteak izan zirela idea horrekin amets egiten. Federicok, aitortu behar da, Federicok azken 6 ez dakizen bat hilabatetan izan zuen alako dementzia ikargarri bat sartu zitzaion. Hil baino lehen, bezperan bertan, burua galdurik zuela eta bar, burua galdurik gauza askotarako, baina idea horretarako ez zaukan galdurik. Deitu ninduen, etortzen tezketa, jakina, deitzen ninduenean, bete etorren nintzen, eta berarekin izan nintzen, ez zuen hitz egiten, eta zan zian, telefono dei baten zain nago. Telefono dei hori Ameriketatik egin behar didate, eta zain nago. Eta egon zaitez neure alboan dei egin dizadaten arte. Ikusten duzue, dementzia tipo bat bazuela, baina beste tipo bat ez zuela.